Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikastaroetako ia 8.400 ikasle astelehen honetan hasi dituzte ikasturte berriko eskolak. Pasadeen ostiralean 2.200 lagunek hartu zuten parte informazioa emateko kanpusetan urtero egiten den ongietorri jardunaldian, eta horrela iraiarekin hasitako ikasturte berriak forma hartzen jarraitzen du. Izan ere, antzeran, Ipar Euskal Herriko 51.000 ikasleentzat gaurkoa da lehen eskola eguna, naiz eta ikasturte berriaren hasierarekin ikusteke dauden oraindik datozen erreforma eta aldaketak. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unean, gaurkoan ikasturte hasiera eta eskolara itzulera izpide. Egun gero eta ikasle gehiagok egiten dute euskaraz ikasteko hautuan, baina hala ere ez dira erdira iristen askok eredu eleanitzeko eskoletan ikasten dute eta institutuan frantsesera pasatzen dira, zehazki 43 dira haur hezkuntzan euskaraz hasten direnak. Gauzak horrela aurreko ikasturte hasierako egoera gehiegi aldatu ez delarik, erronka bertsuei aurre egin beharko diete ikasleek zein familiek, hala nola inflazioak eragindako gastuen handitzari. Gainera, hezkuntzari lotutako aldaketa batzuk izango dira ikasle batzuentzat ere. Edo nola ere, lehenak izatearen pozarekin hasiko dute ikasturtea 11 eta 15 urte arteko 92 ikaslek, izan ere Seaskaren 5. kolegioa izango dena estreinatu dute Katjalin Elizalde Senperen. 2022 urteko abenduan abiatu zituzten aintziraren ondoan kokatua den zentro berriaren lanak. Abuztuaren amaieran azken ukituak eman dizkiote auzo lanean guraso, irakasle eta ikasleek. Azkenean beraz zabalik da eta gerora 160 ikasle hartzea espero da. Aipatutako ez gain ikasketez gabiltzala, bada besterik espetxetik Euskal Herriko Unibertsitatean ikasteko bide normalizatua ixtear dago. Esku artean dute jada hitzarmenaren zirriborroan, baita ixteko borondate politikoa eta konpromisoa ere. Hala, Euskal Herriko Unibertsitateak eta Lakuako gobernuak presoek bertako unibertsitatean ikasteko aukera sinatuko dute. 2003 azkeroztik ezin zuten Euskal Herriko Unibertsitatean matrikulatu, iaz irekizten aukera eta hitzarmenak normalizazioa lekarke. Los datos de los que disponemos estaríamos hablando efectivamente de una trama organizada y mantenida durante décadas. Estas cosas las niego de raíz.
Bada matrikulazioen bueltakoekin jarraitzeko Bilbora joko dugu orain, bertan baita Aiara Daurreta lankidea. AEKak agerraldia egin du 2023-2024 ikasturteko matrikulazio kanpainaren berri emateko. Eguerdion, Aiara, agerraldian izan zara zu, ezta, konta iguzu. Matrikulazioa zabalik da AEKako euskaltegietan, eta 2023-2024 ikasturteko aurkezpen ofiziala egin dute gaurkoan, hemen Bilbon euskaltzaindiaren egoitzan. Eta horrekin batera azaldu dute zein den aurtengo matrikulazioaren leloa, euskara hurbil urrun heltzeko. Azken ikasturteek irakutsi dutela euskaltegien lana ezinbestekoa dela adierazi dute gaurkoan, batetik milaka pertsona hurbiltzen baitira euskara ikastera zein praktikatzera. Egun Euskal Herri osoan 100 euskaltegi baino gehiago daude, 500 irakasle baino gehiago ditu AEKak eta gainera 12.000 ikasle baino gehiago ditu. Gainera gaurkoan nabarmendu dute euskara ikasteko diru-laguntzak ematen dituztela euskal erakundeek, udalek, mankomunitateek, gobernuek eta beste askok. Eta gainera aipatu dute nola bebi prozesurainoko euskara ikasteko tarte hori doainik da, eta gainera joan den urtetik aurrera, 30 urte baino gutxiago duten gazteek euskara ikaskete doain ze bata eduki arte. Eta gainera aurtengo beste berrikuntza bat ere badago, izan ere 18 urte bitarteko gazteek euskara doainik ikasi ahalko dute ze bata alegia. Aipatu bezala, 100 euskaltegi baino gehiago Euskal Herri osoan. Eta horien bidez, beste 11 herritara iristen gara. Baita euskara ikasi nahi duten enpresetara eta elkarteetara ere. Online ikastaroen bidez, gainera, herritarra dagoen tokaraino heltzen gara. Beraz, hurbil, herritarrak urrun heltzeko. Euskara zabalduko dizkien ateen bidez, urrun helduko baitira. Ikasturte hasierez ere Euskal Herriko pentsioen mugimendua gaur itzuli da herri eta hirietako plazetara 1.080 euroko gutxieneko pentsioa eskatzeko. Halaber, osagarri bat eskatuko die mugimenduak Gasteizko eta Iruñeko erakundeei. Zer gehiago dakigu, Aiara? Horrela da, hegoaldeko pentsionak kalera itzuli dira, eta oporraldeari agur esaterekin batera, 1.080 euroko gutxieneko pentsioen aldeko aldarria Euskal Herriko herri eta hiriburuetako plazetara itzuli da. Oharbidez adierazi dutenez gainera, hauteskundeak baino lehen alderdirengana jo zuten, euren oinarrizko aldarrikapenak hauteskunde programetan sar ditzaten eskatzeko, eta hauteskundeen ondoren ere gobernu programetan berdina exegituko dute. Gainera gogoratu beharra dago, ikasturte honetan Jaurlaritzaren hauteskundeak izango direla. Eta, Nafarroako gobernuari zein lakuari exigituko diote ikasturte honetan, 1.080 euroko gutxieneko pentsioaren osagarri hori behingoz ezartzea. Eta gaiz aldatuta Aiara Uribe kostan dagoen pediatria zerbitzuaren prekarietatea salatu zuten hainbat gurasok iragan aste bukaeran. Egoera horrek haurren osasuna arriskuan jartzen duela iritzita, pediatriako zerbitzu duina exigitu dute, ezta? Horrela da, Uribe kostan dagoen pediatria zerbitzuaren prekarietatea salatu dute hainbat gurasok, eta egoera horrek gainera haurren osasuna arriskuan jartzen duela ohartarazi dute. Hala, iragarri dutenez, afera legebiltzarrera eraman du EH Bildu, bertan eztabaidatzeko. Urteak dira zonaldean, pediatria zerbitzua ez dela bermatzen, Eusko Jaurlaritzako osasun sailak ez delako medikuen oporraldia betetzen, ezta? Eta gainera afera hori areagotzen da udan, herrialde horietako biztanle kopuruak biderkatzen direlako. Eta oraingoan gertara batek gabezi horiek agerian utzi ditu, abuztuaren 24an zehazki ama bat Gorrizko osasun zentrora joan zen, 3 urteko haurrarekin. Eta bertan ez dagoenez pediatarik, mediku batek artatu behar izan zuen aurra, eta mediku horrek hipoglusemia diagnostikatu zuen, eta horregatik azukrea eman zion. Eta etzerako bidean aurraren egoerak okerrera egin zuen, eta orduan Plentziako ambulategira jaitsi behar izan zuten. Azken batean, aipatu beharra dago, Buruzko ospitaleak ez duela
pediatria zerbitzurik eta zieten denborarik emoten guruztako ospitalera heltzeko. Orduan plentziako medikuak hipoglusema larria diagnostikatu zion eta larrialdiko tratamendua eman zion eta behin egonkortuta gainera gurutzetara jo zuten, baina gurutzetan altatxostenak zen zuen pediatriaren jarraipena behar zuela aurrak, baina aipatu bezala Gorlizen ez dago pediatrarik. Horrela ostiralean egindako elkarretaratzean salatu zuten kasu hau izeberraren punta baino ez dela. Ospitaleko alta txostenak jarraipen pediatrikoa ezarri zuen hurrengo 24-48 orduetan. Hala ere, haurrari dagokion pediatra. Irailaren erdialdera arte ez da lanera itzuliko, eta Gorlizko ambulatorioak ez du ordezkorik. Antolatua ere, izerbegaren punta da. Egia esan, urtean zehar askotan barrika Gorliz, Demos eta Plentziarrietan ez da pediatria zerbitzurik bermatzen. Eusko Jaurlaritzako osasun sailak ez dituelako medikuen oporraldiak betetzen. Ondo da, Aiara, bada informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuri, bai. Eta gizarte arloko gaiekin jarraikin, gero eta gutxiago gelditzen da Hondarribiko alarde egunerako, datorren ostiralean izango baita hilaren 8. Aste hon hautsak harrotu ditu guztion alardea taldeak egindako salaketak. Azaldu dutenez, Hondarribiko alardeko musika banda elkarteak konpainiako kidei eskatu die erantzukizun adierazpen bat izenpetzeko, adieraziz Andreak soilik kantinera gisara nahi dituztela desfilean, era berean onetsi behar dute konpainiatik kanporatu egingo dituztela alarde parekidearen aldeko urratsen bat egiten badute. Igor Enbaran alkateak eren egun erantzun zion dokumentuari nabarmendu zuen alardea hondarribiar guztien ondare inmateriala dela. Udane Arbeo. Irailaren 8 ostiralean ohiko Hondarribiko alardea izango da. 26 urte igaro dira emakumeak kalera irten zirela alarde parekide bat lortu nahian. Txiki sortu zen konpainia hura etengabe handitu da urtez urte. Iaz 1000 lagun inguruk hartu zuten parte alarde parekidean, baina bestela ere asko izan ziren gora jaizkibel oihukatu eta txalo harten hartu zituztenak. Oraindik baina lanean jarraitzen dute alarde parekide bakarra eta publikoa lortu arte. Herrian ordea bada talde bat emakumeak alarden kantinera gisa soilik nahi dituztenak. Eta horra Hondarribiko alardeko musika banda elkarteak iragan astean alarde parekidearen aurkako agiri bat sinarazi zien bere konpainiako kideei, gainontzean kanporatu egingo dituztela ohartarazita. Guztion alarde elkartetik erabat gaitzetsi zuten agiri hori, eta udalari esku hartzeko eskatu zioten. Udalak jeltzalen esku zegoenak orain arteko alardeetan entzungor egin du, baina aldaketa adierazgarri bat izan da agintetzan. Urteetan EAJ eta indarran egon ostean Abotsanitz plataforma dago orain, eta dagoeneko aldaketa nabari da. Izan ere Igor Enbaran alkateak esan du alardean andreak eta gizonak ateratzeko lan egingo duela. Nabarmendu du alardea Hondarribiar guztien ondare inmateriala dela. Eta alarde parekidearen aurkako agiriari helduta, alkatak argi eta garbi esan izan du udaletxeko eta bere bulegoko ateak irekita daudela, eta idatzeak eragiten duen edonor babestuko duela ez baitu inolako purgarik onartu nahi. Dagoeneko Jaizkibel konpainia entxeguekin hasi da ostiralean dena aurreikusi moduan joan dadin. Aurten gainera beste aldaketa bat izango da, Nora Ferreirak hartuko baitu Oian Etxebarrietaren lekukoa, Jaizkibel konpainiako kapitain berria izateko. Alardaren bueltako gehiagoren zain bada egunotan fokuak bereganatu dituen besterik. Konstituzioaren beste interpretazio bat adostu da den nahi du Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Zehazki konbentzio konstituzional bat eskatu du, erabakitzeko gaitasunean sakontzeko urtebeteko epean estatutuaren plurinazionaltasunean aurrera egitea nahiko luke Jaurlaritzako lehendakariak. Horrela, lehendakariak goiz honetan zehaztu duenez, konbentzioa Espainiako gortetan egitea proposatu du, erakunde eta adituen parte hartzearekin. Iñigo Urkulluk mahai gainean jarri du lurraldetasunari buruzko eztabaida. Konbentzio konstituzionala proposatu du. Autogobernuaren proiektuan sakontzarekin eta estatu eredu berri bat sortzearekin lotu du proposamen hori. Alegia erabakitzeko gaitasuna jorratu nahi du konbentzio horretan, autogobernuan aurrera egiteko eta aldi berean estatuaren plurinazionaltasuna arauetan islatzeko.
Bada Espainiako gobernuak proposamen hori zilegitzat hartu du. Me parece una propuesta muy legítima que yo valoro. Espainiako presidentetzako jarduneko ministro Felix Bolañosek begi honez ikusi du lehendakariaren ekimena, desberdinen arteko elkarrulertza albidetuko lukeelako. No es la nuestra, es la propuesta del Lehendakari, no es la nuestra, pero yo desde luego siempre valoro muy en positivo todas las propuestas que se hacen para buscar puntos de equilibrio, puntos de acuerdo entre diferentes dentro del marco constitucional, que es lo que propone el Lehendakari. Aldiz Alderdi Popularretik konstituzioaren barruan egon liteken proposamena izan da ere erabat baztertu dute. Galiziako eta Andaluziako buruzagi popularrek ere ondo bideratutako proposamena dela diote, baina iritzi diote ezin duela horrek erkidegoen arteko ezberdintasunik ekarri. Proposta ben encaminada. A ventaja de uns non se poida convertir na desventaja de outros. Kataluniatik berriz Urkulluk egindako proposamena zarago, amnistia eta autodeterminazioa lehenesten dituztela adierazi dute. Respetamos las propuestas que hace el Lehendakari, pero en todo caso en Cataluña hay una mayoría social y política en favor de la autodeterminación y la amnistía. La línea roja de la autodeterminación, en este caso y la amnistía, pues están ahí. Erreakzioak erreakzio Jaurlaritzako lehendakariak urtebetean egin nahiko luke konbentzio konstituzional hori. Uda hasieran Frantziako turrak Euskal Herria igaro zueneko euskal nortasunaren erakustaldiak parekoa izango du Espainiako bueltan irailaren 9 eta 10 larunbatan eta igandan hain zuzen ere Nafarroako lurraldean sartuko da txirrindularitza proba hori eta errepideak ikurrinaz eta Nafarroako banderaz beteko dira. Kirolariak errespetuz agurtzen dituzten bitartean euskal nortasuna arro zabaltzeko. Horrela jakinarazi dute behintzat gure esku eta Nafarroa berriz altxa elkarteek Iruñean egindako agerraldi batean. Aurten, Euskal Herrikoak ez diren bi frogek zeharkatu eta zeharkatuko dituzte gure lurrak. Uztailean Frantziako turra Bizkaian, Gipuzkoan, Araban, Lapurdin eta Zuberoan izan genuen. Eta irailean Espainiako buelta, Zuberoa eta Nafarroatik igaroko da. Batzuentzat muga dena, guk egunerokoan zabalik eduki nahi dugu, gure herritik libre mugitzeko, gure artean ez baitugu mugarik nahi. Euskal Herriak erabaki erraten dugu orain ere. Guk erabaki nahi ditugulako, bai bi estatuekiko, bai gure arteko harremanak. Herritarron esku dago aldarri hauek kalera ateitzea eta gure arteko adostasunak jostea. Aldarri hauek tresna bihurtzeko eta tresna horien bidez erabakiak gauzatzeko. 7 lurraldeko herri gisa, 7 lurraldeko herria gara, gure artean ez dugu mugarik nahi eta gure etorkizun politikoa libre eta demokratikoki erabaki nahi dugu. Eta kirolen bueltakoekin hasita azken egunotako berriei heltzeko kameraren beste aldean dugu Ane Urkiri kirol kazetaria. Eguerdion, Ane. Kaixo, eguerdion. Kaixo, tira, Kontxako banderaz arituko gara asteko ondo baderitzuzu, Ane, izan ere Tolosaldea izan da lehen jardunaldiko ontzi azkarrena, konta iguzu nola iragantzen lehen jardunaldia? Emozio handikoa ez, Kontxak beti latzeu emozioako tartia, baita polemikarako ere, agian berandu isago landuko deu, baina bai, emozio handikoa eta honena da, edo posgarriena da, bigarren igandera arte ez da bala ize erabakitza, naiz eta esan bezala, Tolosaldeak sekulako garaipena eskuratu zuen, eta normala den bezala, ospakizuna ere alako txi izan zen ez, lehen aldiz denboraldi honetan gaientzen dela bere arerio danei, indartsuenei, eta horrek bai merezizoan, Tolosaldeko arraunlariek erakutsi zuten posa eta emozioa. Esan bezala ez doik zera bakitzaz, Tolosaldea lehen izan bazan ere, bigarren izan zen arraunlaunak 18.000 tara, oso tarte txikia da, baina Donostiara horixo ere oso tarte txikian doz, lau segunduren bueltan, eta beraz dena irekita dago bigarren igande horretara begira, ohorezko txandan arituko dira Tolosaldea arraunlaunak
Donostiarra eta hori esan bezala, eta Hondarribia, Ibaika, Kaiku eta Zumaia lehenengo txandan arituko dira, horiek jada garaipenetik edo bandera zintetik oso urrun, baina Kontxak ere lagatzen dugu beste helburu batzuk disfrutatzeko tarte hori, eta aipatu azken lau traineru hauentzat handi izan da Kontxan lehiatzea, eta onenak lehiatuko dira bandera hori irabazteko. Eta esan bezala, ez ustekoa Tolosaldeak koparean sekulako luzia egin zoalako, arerio danak atzian la zoalako, eta ez usteko baita, ez usteko ez dezako, baina zen liga ere nahiko parekatu izan da, eta Kontxa honek ere agerian lagadeu, lau horren artean egongo dala lehia. Eta gizonezkoetan, lehen esan polemika puntu bat, aipatzeko lehen da bizi Urdaibaik irabazi zoala, honek ere tarte oso txikiakin, bigarren txandan aritu ziren bermeotarrak, eta lehen da bizikoan aritu zen Hondarribirekiko segundu bat eta 25 aldeaz nagusitu zen Bou Bizkaia. Hondarribik ere sekulako regata egin zoan, baita Donostiarra eta Horixok ere. Kasu honetan ere lau hauek egongo dira bandera horren lehian, eta tarte oso txikiakin, eta lehen da biziko txandan aritu ziren Hondarribi, Horixo eta Donostiarra, Zierben ere bai, hau 7 segundura geratu zen, eta lehenengo txandan arituko bada ere, ezin da deskartatu hautagai bezala, Kontxak beti lagatzen dualako ez ustekorako tartia, ikusi beharko da bai eguraldiaren baldintzak eta itsasoaren baldintzak, baina hori nabarmentzeko Urdaibaik sekulako bigarren luzia egin zoala, lehen ziago gara Hondarribik 12 segunduko tartea ateratzen zion, eta bueltakoan segundu bat aurretik helmu garatu zen Urdaibai, eta polemika aipatu dut, hemen egon zalako, eta Iker Zabala Bermeoko arraunlaria entrenatzaileak ere harriduraz bizi izan zoalako, erreferentziarik gabe aritu izana bigarren txandakoak. Lehen txandakoen denboraren erreferentziak ezian eman Ziabogar arte eta Helmugar arte, eta arragoza sortu duana da, ez dagoela argi zergatik izan da. Arazo teknikoak izan bazian ETV-ko oso argi esango zoan, eta kasu honetan ETV-ko esatari Mikel Olazabalek esan zoan norbaitek iturria moztu digu. Euskadi Irratian landu zen gai hau, eta azkenerako Manu Maritxalarrek epaile baten erabakia izango tezan ulertze eman zoan. Orduan, nahiz eta Urdaibaik azkenean hobetu Hondarribiren denbora, honek hautzak arrotu ditu, eta nik uste dut, azalpen batzuk eman beharko diala batez ere bigarren igandea begira, eta zergatik izan den, espero ezan kasuistika hau. Bada urrengo jardunaldien eta baita ere ez, aipatzen zenituen azalpen horien zain, gai zaldatuta Ane Atletikek 9. irabazi du Euskal Herria Kopa futbolari helduta, beraz, zer da hemen azpimarratzekoa? Denboraldi aurreko azken partida bezala hartu zala, nahiz eta denboraldixaren hasiera oraindik argi ez dagoen, jokalariek greba deitu deuelako, baina tira. Euskal Herria Kopa normaltasunez edo kasik normaltasunez lehiatu zen, Laguardian jokatzekoa zen, baina euriten ondorioz zelaia ezaban jokatzeko moduan, eta orduan Lezamara leku aldatu zen final hau, jada ohiko bihurtu dena, 13. edizioa, azkar esaten da. 2011 hartan Bakion jokatu zen lehen edizio hori, hor ere aleti nagusitu zen, eta oraingoan ere bai, kasu honetan 2-4 irabazitza Realaren aurka. Azkar aurreratu ziren zuri-gorriak markagailuan 0-2, eta lehen zatia bukatu aurretik txuri-urdinek berdindu bazuten ere, Jensen eta Nerea Izagirreren golekin, atxeden aldiaren lehen zatiaren ondarrean Atletikek 3. sartu zoan, eta bigarren zatian Real agian bere momenturik onenean zauanean, partida erabakita utzi zuen laugarren gol horrekin, eta esan bezala, Atletikek bere nagusitasuna berretsi dugu, Euskal Herria Kopa honetan, 13-tik 9 irabazia bada marka, eta gainera iaz Realak irabazita, Palmarezen errebelegu hartu dio Atletikek.
Bada gurean lehentxeago aipatu ditugun albistetan ikasturte hasierez aritu gara eta eskubaloian ere abian da dagoeneko ligan kasu honetan bera eta beti onaken garaipenak ditugu aipatzeko, ezta? Bai, bi euskal ordezkari hauek izango ditugu orezko mailan aurten, Zuazoren jaitsieraren ondotik eta biek garaipenarekin egin zioten denboraldiari, biek etxean jokatuta, bera nagusi izan zen Granollers aurka, naiz eta atsedenaldira berdinketarekin iritsi zen, azkenerako 10 goleko aldearekin garaitu zuen talde katalana, eta beti honakek ere garaipen oso ederra teorian, goian arituko den talde baten aurka, Atletico Guardez, 18-13 irabazi zoan, eta nabarmentzekoa defentsaren lana, ze ez da bat ere meritu handikoa da Guardez 13 golean bakarrik guztia, 6 gol lehen zatian eta 7 bigarrenean, eta esan bezala, garaipenekin hasi dute ikasturtea bi euskal taldek, baina atsedenerako tarterik ez dake, eta kasu honetan beti honakek, asteazkenean Malagaren aurka jokatuko du ligako partida, Malagak ez ustean galdu, ez ustean edo Arerio zuzen baten aurka galdu zoan lehen partida, eta beraz minduta iritsiko da bigarren partida honetara, liga irabazteko hautagaietako bat delako, eta nabarmentzekoa bera-berak Superkopa jokatuko dela ostiralian, hemen ere Malaga izango da Arerioetako bat, eta horten berritasun bezala, Portugaldeko bi taldek ere partu hartuko dutela, eta ostiralean bera-berak Lisboako Sportingen aurka jokatuko dut, irabaziz gero, larun batean 9etan final handia jokatuko dugu. Beraz, hasi eta segituan, partida garrantzitsuak euskal taldeentzat. Bai ez, bada aipatu ditugun jardunaldi ezberdin, guzti hauen zainan hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioan, eskerrik asko eta hurrengora arte. Zuei, plazer bat. Kirolen mueltakoak horrela Gasteiza joko dugu orain, izan ere martxan da Arabako pintxoaren 2023ko aste nagusia. Gasteizko eta Arabako zenbait ostalaritza establezimenduk euren pintxo hoberenak eskainiko dizkiete herritarrei irailaren 10 bitarte. Arabako pintxoaren 2023ko aste nagusia irailaren 4tik 12 arte izango da. Gasteizko eta Arabako ostalaritza establezimendu askok lehiaketarako aurkeztu dituzten pintxoak eskainiko dizkiete herritarrei irailaren 10 arte. Lehen faseari dagokionez, hau da Arabako pintxoaren aste nagusiko herritarren saria, egun hauetan erabakiko da. Herritarrek sortu den aplikazioaren bidez edo webgunean bozka dezakete gehien gustatu zaien pintxoa. Irabazleak 500 euroko saria jasoko du. Horrez gain irailaren 12an bukaerako fasea izango da eta show cooking formatuan egingo da. Aurten Gasteizko La Peña Vitoriana Tenis Klubean antolatu da arratsaldeko 5etatik aurrera. Egun horretan sukaldari guztiek euren pintxoak aurkeztuko dituzte gastronomiaren arloan prestigio handia duten profesionalek osatutako epaimaiaren aurrean. Zaporea, originaltasuna, errezeten aurkezpena eta tabernako zerbitzuaren testu inguru barruko bideragarritasuna besteak beste aintzat izango ditu epaimaiak pintxo irabazleak aukeratzeko. Ekitaldiak sarrera librea du eta sari banaketa 7etan egingo da. Urrezko pintxoaren establezimendu irabazleak 2000 euro jasoko ditu, zilarrezkoak 1000 euro eta brontzezkoak 500 euro. Beraz, kultur zein dastaketaren azken hauekin hemen utzi behar dugun gurean gaur magazinaren lehen atalan, eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko laster gara bueltan. Euskararen garapenaren eskutik etorri da. Azken urteotan Donostia Zinemaldiak aurrera pauso nabarmenak egin ditu euskararen sustapenean. Eta aurten zinemaldiak beste urrats handi bat emango du. Kursalean, sail ofizialeko film guztiek euskarazko azpitituluak izango dituzte. Film ertain bat, film labur bat eta 2 telesail izango ditugu. Fikzio, ez-fikzio eta animaziozko filmak euskal zinemaren aniztasunaren froga.
Orain berriro heriotzarekin lotzen hasi da ibaia. 2018an gobernu frantsesak mugak itxi zituenetik. Tragedia honen lehenak 21 urte zeuzkan eta Eritreatik zetorren. Frantziatik kanporatua izan eta gero, bere buruaz beste egin zuen Irungo azken portun, Hendaiara begira. Etorkin bat Hendaiara iristen danean, aurkitzen ditu poliziak kolore guztitakoak. Dokumentuak eskatzen dizkidate, ez dakit beltza naizelako, edo borobiltzen rasistak dira. Migranteak ehizatu egiten dira. Les Français n'ont pas le droit de dire non, que ici c'est mon territoire, les Noirs ne peuvent pas passer. Ce sont eux les coupables. Ez dezagun eskutatu errekaren arrisku hortan edo el río que mata titular handitzu hortan errealitatea. Errealitatea da, errekara salto egiten dutela, zubitik oinez ni pasatu naiteken bezala pasatu ezin direlako. Guazen pentsatzea agian horiek, izan daitezke gizateriaren aurkako krimenak? Bada 12:30 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gaurkoan gurekin Eneko Ande Romero, politologoa, ondetorri. Opa, egunon. Eta tira ez, udara honetan gai nagusitariko bat bai izan dela ez, Espainiako gortetarako hauteskundeen ondorenak eman dituenak, hori izango dugu gaurko honetan hizpide nagusi, hala ere egia da azken egunotan foku politikoa edo nolabait esatearren bai Inigo Urkullu lehendakariak bereganatu duela hain handi batean, izan ere konbentzio konstituzional bat proposatu dio Madridi, guztizko erreakzioak eragin ditu honek, ez dakite, zuri nola iritsi zaizun berri hau? Nik uste dut Inigo Urkullu eta bere komunikazio ekipo orokorrean oso inteligente izan dela. Hauteskundearen emaitzak ikusi da nola Euskal Alderdiak, bai EH Bildu, bai EAJ, noiteko bere botoa ja komprometitua daukatela. Zikeran EH Bildutik esan zuen Sánchezen alde egingo zuela Espainiako gortetan, eta EAJ kenduta zikerako dudak argi geratu zen ere Sánchezen aldeko bozka emango zuen. Beraz, protagonismo hori galduta berreskuratu du Urkulluk, eta nik uste dut bi gako daudela. Bata da Espainiari begira, eta zer nolako harremana duen PSOE-rekin, eta baina baita ere, dau beste gako bat EAE-ari begira, bereziki Gipuzkoari begira nun ematen duen azken urteetan EAJ-aren arima subiranista edo independentista hori desagertuta zegoela, ikusi da zer nolako emaitzak esan dituzten azkenengo hauteskundeetan Gipuzkoan, eta horrelako diskurtso, igual, burura etorri aldala estatusaren inguruko debatea, inkluso plan ibarretzea, eta barrak, Gipuzkoako klabe horietan ere irakurtza importantea iruditzen da zait. Baina egia da Espainiako hauteskunde hauek eta gero utzi den panoramak berak argi erakusten duela lurralde gaia bera mahai gainean egongo dela, ez izan Kataluniatik datozen alderdiengatik edota Euskal Herriko alderdiengatik, eta hor bai EAJak aipatzen zuela, ez zela bat ere edo guztiz gustora azken 4 urte hauetan Espainiako gobernuarekin edota bereziki PSOE-rekin izandako harremanetan, ez aipatzen entzun izan dut inoiz Aitor Esteban ere esaten, ez Euskal Herria Bilduk lekuak kendu izan diola Espainiako gorteetan EAJari, beraz aipatzen zenuenari tiraka ere ez argiago egon daiteke harremanak hurbiltzeko estrategiaren parte badela iragarpen hau? Bai, hor alde batetik dauz hainbat kontu. Lehenengoa da lurraldetasunarena.
Egia da orain momentu honetan, kojuntura honetan, bai Kataluniatik, bai Euskal Herritik tiraka, bereziki Kataluniatik tiraka, gaia mai gaineratzen dela, baina ikusiko da zer nolako ibilbidea duen. Eusko Alderdi Jeltzaleak esan du deseroso dagoela, baina ez berez lurraldetasunari dagokion gaian, ezin dugu ahaztu Eusko Jaurlaritzan Alderdi Sozialista baitare dagoela, eta inkluso EAJak kajoi baten saltu du estatusaren inguruko eztabaida, ezta? Baina bai oso argigarria da konbentzio konstituzionalaren kontzeptua eta mahaigaineratzea. Esaten nun ere, bi gakoetan ureltu behar dela, EAeko gakoan, jasalun dut, eta Espainiako gakoan. EAJak egin dio favore itzela, Alderdi Sozialistari. Zeduan dio Juntzekin eta RC-rekin, baina bereziki Juntzekin negoziatzeko bidea, zuzenean. Hori da EAJak egin duena. Imaginatu Juntzek eskatzen duela konbentzio konstituzional bat. Hori ezingo zan egin, antikonstituzionala da, baina EAJak eskatu du, alderdi nazionalista moderatu bat, Feijóo egon da oin arte ez bere bostuak eskatzen. Beraz, PNV-ek eskatutak norabait konbentzio konstituzionala posible izateke. Kitzinez, hipotesi bezala ikusiko dugu honen ibilbidea. Beraz, nik uste dut, favore handia egin diola PNV-ek Alderdi Sozialistari, ikusiko dugu horren ibilbidea, egongo dan, ez da egongo, baina gako edo klabe horretan eakoriko nukenik. Bai, ez bereziki Juntz aipatzen zenuen analisi honetan eta tira ez hor badago Puigdemonten iragarpena nola biharko egunarekin, asteartearekin ez markatu nahi dituen negoziak eta prozesuaren markoa beran, hala ere egia da gaurko honetan Sumarreko Yolanda Díazekin ere batu egin dela, lurraldetasunaz aritzen garela ez, nolako importantzia izan dezake gaiak berak ez, gobernua bera osatzen bada. Nik uste dut, legegintzaldiaren hazikera honetan berebiziko garrantzi izango duela lurraldetasunaren inguruko diskurtsoek. Ikusiko dugu gero praktika. Diskurtzak oso garrantzitsuak izango dira. Eta bereziki gobernua Juntzen esko dagoelako, hori ezin dugu ahaztu. Imaginatzen dut, Puigdemontek eskatuko duela dena, horretara, hurbiltzen zara horrekin, hurbiltzen zara negoziazio batera, guztia eskatuko du, autodeterminazio eta amnistia, eta ikusiko dugu nola bideratzen den. Eta ikusiko dugu nola RC-rekin ja prometitu zen bere garaian eztabaida mai bat, eta horrek ez dituen fruituak emon, orain ez da inaz izango konbentzio konstituzional bat aipatzerekin, atzetik zehozer egon beharko da. Margarita Roblesek esan du, hitz egin du, irtenbide individualizatuen inguruan, indultuei begira eta bar, eta justo Margarita Robles ez da, edo zein Alderdi Sozialistan, justo enmarkatzen du konservatoraren diskurtsoa hain askotan. Ikusiko dugu Puigdemontek zer eskatzen duen, eta zer dagoen prest onartzeko. Hori izango da importantena, zer dagoen prest onartzeko. Ez, gainera egia da, ez, diada inentzutetxua baden diada aurki izango dela, iraiaren 11an bertan, egia da independentismo katalana ez dela bere onenetan aurkitzen, Juntzez ari ginen tarteka RC ere aipatu dugu negozak eta hauek erun arteko distantziak oraindik eta gehiago aldendu ditzake? Gehiago aldendu aldira, hori izateke galdera, ezta? RC-en eta Juntzen arteko harremana oso kaltetua dago. Nik kontrako esango nuke edo, kontrara planteatuko nuke. Haien negoziazio hauek, ikusita bereziki Juntzek hartu duen pisua eta RC-ek galdu duen pisua, igual ate bat irekitzen du haien arteko estrategia partekatu batera. Ez dut uste geratuko denik, zintzoa izan da, baina aukera hori soltzen du. RC-en eta Juntzen arteko harremana ez dut esango apurtuta dagoenik, ez dagoelako, baina oso txarra da ikusi dugu udal hauteskundeek emaitzak zeintzuk diren. Eta ezin dugu ahaztu, Pre-Aragonezen gobernua ez dela gobernu estable eta indartsu bat. Beraz, Juntzek Kataluniako klabetan jokatuko du beti, eta ez dauka arrazorik beste hauteskunde batzuetara joateko segurenik, baina ikusiko dugu zer dagoen preste onartzeko. Ez eta harremanez gabiltzala gurera nolabait estrapolaziorik egin halko litzateke ez horre EAJ eta Euskal Herria Bilduren artean izan ere, ez dakitez, inbestidurez gabiltzala esaterako EAJaren buru nagusiek bai argi utzi izan dutela edo aditzera eman dute ez, Feijóoren inbestidura bat esluketela babestuko, hala ere alderdi barruko beste hainbat kiden hitzek ez, aditzera eman dezakete, tira ez, albidetu halko litzatekela ikusi ditugu, aipatu dituzu orain ez, Kataluniako
udal eta hauteskundeen emaitzak, hemengoak ere azpimarratzekoak badira, zeren norabide aldaketak ekar ditzazkete, harremanak gurean aldatu daitezke? Galdera laburra, ez. Erantzun laburra bakatu, ez. Zergatik, zemen testuinguru asko oso desberdina. Katalunian egia da Junts eta RC harreman oso txarra edo okertua daukatela, baina helburua, printzipioz, helburu ideologikoa partekatua da. Teorian, ditzen ez, eta dela independentzia. EAen biziari ganena da gobernu trukaketa bat. EAJaren gobernu batetik, EH Bilduren gobernu batera. Beraz, hor oso zaila izango da elkar ulermen bat. Hor konkurrentzia politikoa, konkurrentzia elektorala oso handia da. Gainera ezin dugu ahaztu, zerbaitik gertatzen ari da estatu mailaren eskuman. Hau da, eskuman bere ordenatzen ari da. Bai Vox, bai PP, baina baita ere Juntsen, baita ere EAJan baitan, eta EAJaren baitan zera. Hainbat pertsonek esan dute igual Feijóoren gobernu batea ahalbidetu dela, ezta? Eta ikusi dugu nola bai Gipuzkoan, bai Gasteize, bai hainbat udalerritan, nola EAJak behar izan dituen PPren botoak. Hauteskunde zikloa EAen ez da amaitu. Hor daude lehendakaritzarako hauteskundeak edo parlamentuarako hauteskundeak. Eta ez ditzateke zurra izango hurrengo hauteskundetan Urkulluk edo EAJaren hautagaiak behar izatea PPren boskak. Beraz, hemen entente bat, edo ulermen bat, inkluso, edo negoziaketa bat EAJ eta EH Bilduren artean, ez dut uste interesatuta daudenik. Gainera, aipatzen zenuen nola Jaurlaritzaren kasuan azken kurtsoan sartu berri dela, nolabait esatearren espero genitzazke, hala ere, norabide aldaketak agian hainbat esparrutan edo behintzat importantea bai izango da, une oro, azkenan, kanpaina horre batez hitz egiten egon gaitezke? Bai, kanpaina, etengabeko kanpainan gaude. Holanda eta azken urteetan etengabeko kanpaina bat murrildu gara. Eta gauza guztiak kanpaina logikarekin irakurri behar dira. Tamales edo sortez, ez dakit. Eta EAJak badauka aurrean arazo handi bat. Bere hegemonia, erudizko hegemonia hori galtzen ari dala. Pasau da, hiriburu guztiak eta foru, diputazio guztiak gobernatzetik, hor arazoak eukitera. Bereziki Gipuzkoan, baina Bizkaian gero eta gehiago, eta Araban, ikusi da, nolabait, jokoz kanpo aritu direla egia da, hauteskunde bakoitza desberdina dela, eta EAen boska aldaketa nahiko nabarmena dagoela. Ez dut esango handia, baina nabarmena dagoela segun eta zeintzuk diren hauteskundetan. Eta hauteskunde municipalen edo estatu mailako hauteskundeen emaitza ezin da estrapolatu modu zuzenean. Baina EAJaren baitan hainbat abotsa entzun dira Gipuzkoaren inguruan. Iñaki Arasagasti behin baino gehiagotan idatzi du ea zer gertatzen ari den Gipuzkoan EAJarekin. Hor aldaketak etorriko dira. Zein zentzutan, zein arloetan, ze perspektibarekin, oraindik argitzeke dago, baina azken kurtso politiko hau oso garrantzitsua izango da. Nabarmena da, ez dagoela argi zeintzuk izango diren lehendakaritzarako hautagaiak. Ez Euskal Herria Bildun, baina baita ere, Iñigo Urkulluk esan zuen pasaren egunean, baloratu beharko zuela pertsonalki zer egin. Eta ikusiko dugu Alderdi Sozialista endekondezarekin mantenduko dan, edo Sumar Podemos mundu hori zer egingo duen, eta PPek zer egingo duen. Baina gauza asko oso irekita daude, eta kultzu honetan zehar itzi joan beharko dira. Egon beharko gara iragarpen bakoitzeran, eta tira indarra, edo bintzat gurean, indarra eta galdu duten alderdi erreparatuta orain ere Sumar aipatu zula tarteka, tira investiduran badagor jokoa Feijóo eta Sánchezen artean, gero, hori Junts dela, edo tira beste alderdi batzuk direla nora mugitu pelota bera, eta hor badaukagu ere Sumar, gainera guztiok geunden zain, aste arte da Puigdemontek, tira zer nolako markoak ezarri, eta gaur bertan Bruselan da une honetan bilera egiten, amabietan hasita Yolanda Díaz Puigdemontekin, zer tokitan geratu zaigu Sumar, aipatzen genuen eskema guzti honetan? Esan duzu, justu, hemen daukagu Sumar. Hemen dago, nun dago Sumar.
Yolanda Díezek egin du apostu oso interesgarri bat. Bere garaian, igual Iñigo Errejonek apostu hori egin zuen, Podemosen hasikeran ere Pablo Iglesiak egin zuen, eta da alderdi bat sortu mediatikoki eta goitik bera. Eta zer gertatzen da, oinarria ez duzunean, urrengo ziklo elektoral baten igual ondo joan alzaizu. Bitan ere, baina denpora pasa ala, oinarri hori behar duzu. Sumar dago guztiz jokuz kanpo. Bere barne gatazkengatik, legebiltzar talde gatazkengatik, baina baita ere alderdien artean, Yolandaren figura nola berri dartu, Sumarrek arazo bat dauka. Orokorrean, zueren ezkerrean dagoen mundu hori arazo bat dauka, eta antolakuntza arazo bat. Saiakerak daude, Yolanda Díezen taldea oso talde efizientea izaten da orokorrean, eta teknikari begira oso, eta bereziki komunikazioari begira gauza oso interesgarriak eta oso onak egiten dituzte, baina jokuz kanpo geratu da, guztiz. Espainiaren ezkerra da Pedro Sánchez momentu honetan. Eta Sumarren espazio hori guztia kau dago. Pentsatu beharko duzen izango da bere estrategia, berantolatu, eta nik uste dut oso inteligente izan dela Puigdemontekin bilera hori, markatzeko bisagra direla oraindik, eta oraindik Sumar zerbaiterako balio duela, baina momentu honetan jokuz kanpo dagoela esango nuke. Ez, eta aipatzen ditugun, eskema posible guzti hauetan ere, Feijóok eman dio giltza Sánchezi, alderdi independentistek, eraginik ez izateko, kasu horretan proposamena bazen, 2 urteko legegintzaldia bere esku uztea, eta gero hauteskundeak berriro ere deitzea, horri nola erreparatu altzaio? Nik bi logika aurkitzen ditut. Bata erreala praktikoa eta bestea programatikoa, estrategikoa, elektorala esango dugu. Lehenengoa da, alderdi popularra da eskumako alderdi bat, eta eskumako alderdiak behar du, alderdiek boterea behar dute, eta boterea instituzionala behar dute, bestela galtzen dira. Eta nik uste dut dela nolabaiteko oihu desesperatu bat botere edo administrazioa berriz berenganatzeko. Behar dute, daukate haien kargo publikoak, daukate haien kargo intermedioak, behar dute estatuan egotea. Ezin dire bere buruari utzi, kudeatu gabe egon. Hori alde batetik, eta bestetik nik uste dut dela, beste oihu desesperatu bat aurkezteko haien burua ez Voxen lagun bezala, baizik eta zentroko pertsona moderatu gisa aurkezteko. Eta zentzorretan, igual boska batzuk arrastatu nahi izan ditu. Baina ikusita zenolako kanpaina egin duten eta ikusita santzismoaren inguruan ezin zara pasatu Perro Sánchezik elkarrekin gobernatuko dugula esatera. Ezin zara hori pasatu, ez da logikoa. Adituek ulertu dute, komunikazio adituek ulertu dute egin aldutela, baina nik uste dute publikoak ez duela onan irakurri eta publikoak ez diola moderazio hori erosten. Agian gainera Espainiako erregeak ez bera proposatzea ere, agian aipatzen duzun estrategia horren barruan egon daiteke izan ere ez, aukera gutxi izanik, nahiz ez dakit tradizioaren izenean ero egin alzuten hori, bada parte aipatzen duzun horrena. Oso ikusgarria izan zen, nola atzoeren egun, aldi berean, bai Alberto Núñez Feijóok, bai Isabel Díaz Ayusok hitz egin zuten ekitaldi berean. Eta bi diskurtsak kontrajartzea oso erraza da. Eta diskurtso nagusia esan Feijórena. Esan orain Feijó paktista, moderatua, hauteskundeetan ikusi ez duguna. Eta gero, Ayusoren diskurtsoa dela benetan, Espainiako eskumak erabiltzen duen diskurtsoa. Santzismoa, diktadura, askatasun falta. Nik uste dut hor disonantzia bat dagoela, kudeatzen zeiatzen ari dira, baina peperen bandazo horiek ez dira ulergarriak. Eta ez dira praktikoak. Hauteskunden ostean. Gero eta gehiago hitz egin Feijóok, gero eta boto gehiago galduko ditu. Hau da, Feijóo, horregatik Pedro Sánchez hau desagertu eta egun hauetan, ez da, utzten du alderdi popularra desgastatzea eta haiek etorriko dira hau guztiak konpontzera. Egia da, behindik egunak badaudela aurretik eta normalen alakoetan ez azken momentu arte intriga edo mantentzea izaten da ohikoa, agian horren zain izango da. Baina ez dago intrigarik, nik uste oso estenatoki argi baten aurrean gaude. A ber, Espainia da,
batean tamaiazo bat aurkeztu agertu alda, eta ez dakiz zenbat abstentzio agertu ez dakiz alderdietan edo alderdi sozialistan, eta batean, pum, Feijóo heltzen da gobernura. Baina ez dut uste eszenatoki horretan gaudenik, danok badakigu zer gertatuko dan, eta utzi dute egoera hau luzatzen, Feijóo desgastatzeko. Kontua da, Feijóoren ostean nor helduko da, eta hori bai izango da interesgarria. Gainera askok hitz egin izan dute inoiz berriro hauteskundeak egiteaz, baina hala ere geroz eta argiago dago kalterako, alderdi askorentzat ez, kalterako baino ez liratezkela izango. Bai, nik uste dut orokorrean Espainia estatu mailan, Espainia nazio gisa ulertuta da Katalunia eta Euskal Herria gabe, bipartidismoaren buelta oso harria dara, PP-PSOE. Eta berriro baldin badaude hauteskundeak, indartuko diak PP eta PSOE. Ez zuten espero nik uste zala Espainiako beste nazioetan edo estatuaren beste nazioetan zer gertatuko zen, eta benetan jende hori edo boska horiek klabeak izango direnik. Itzen ez zuen espero alderdi popularra. Bi eszenatoki daude, ez gehiago. Hauteskundeak errepikatzea edo alderdi sozialista gobernuan amaitzea. Alderdi popularrak momentu honetan oso zaila dauka. Insisto, Espainia da, edo zer gauza gerta daiteke. Ikusi dugu azken hamarkadetan, ez da, bereziki azken hamarkadan. Bitu Pedro Sánchez mundu guztiak esaten zuen desagertuta edo 2016an, ez zan inor eta batean heldu zen gobernura inoir espero zuen zentzura mozio batekin. Edo zer gauza gertatu daiteke. Baina alderdi popularrak oso zaila izango du. Beraz, bukatze aldera Eneko Ander, zure ustez azken edo agian ez, nahietatik baita ere hitz egin daiteke batzuetan, zein argazki izango dugu hilaren 26 eta 27an? Ez da nahia, ez daukat osari zein dane nahia, baina analizi partera joaten magara, daukagu Espainiako eskuma bat guztiz inoperantea dela, Voxen sarrerarekin, baina Vox krisi sakonean dago, da, hauteskundeak errepikatzen badira, segurenik alderdi popularrak irabaziko ditu boskak, baina ez du balio, hemen aritmetika parlamentarioa zari gara, ez horik bosk... Zera, beraz, eskumaren gobernua nik deskargatuko nuke. Gero dekogu, alderdi sozialistaren gobernu ahul bat, posible litzatekena, horrekoan posible izan da, eta ikusiko dugu zenbat irauten duen, gainera Espainiako hauteskunde zikloa agortuta dago, hau da, europearrak etorriko dira, baina berdin du. Eta beste aukera bat oso faktible ikusten duena da hauteskundeak errepikatzea. Baina hori, segurenik Juntzen eskut dago. Eta hor, Kataluniaren klabe internuak, hauteskunde autonomikoak sartuko dira jokuan. Beraz, hori ez dago zikira Pedro Sánchezen esku. Juntzen esku dago. Beraz, gertatzen delarik argi dago ere gurean, ez? Eta tira ikusteko dago, ez? Urkulluk hauteskundeak aurratu ditzaken, ala ez, izango du eragina baita ere. Noski. Ziklo hazikera edo amaiera baten gaude, ez nago oso seguro, baina aldaketak etorriko dira. Ez bada gobernuan, izango dira aliantzetan, diskurtzuetan, agenda politikoan, EAeko hauteskundeak izango dira datorren hamarkada markatzeko. Eta ikusiko dugu ea zer nolako balantza edo zer nolako testu inguruan emoten diren. Aipatu ditugun guzti hauen zain geratu beharko gara oraingoz, Eneko Ander, mila esker gurekin gaur izatearren eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta orain jarrian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Kaixo, Asier naiz, Puntuta.comako sortzailea. Eta ni Ainoa, Naxkerreko gitarra jolea eta abeslaria. Eta gure laguna Karmelerekin, Naxkerreko beste abeslaria dena, dikotomia bestia sortu dugu. Kanta honek tratatzen du gizarteak egunerokotasunean gure buruarekiko sortzen duen presioari buruz, eta horrek ere eragiten digun kontraesanei buruz. Espero gustatzea. Leioak tindatu zure
Bada ordua eta heldu dela iritsi zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea eta horretarako hemen ditut albo banatan Esti Linares eta Carlos Renedo. Ondo etorri. Gurera beste behin ere ikasturte hasiera honetan eta justu tira udamai protagonismoa hartu duela mediatikoki Espainiako gorteetarako hauteskundeen ondorenak berak, baina azken egunotan foku mediatiko hori Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak hartu gura izan du bere gain, badaukagu bideo bat azaltzen zergatik. Iñigo Urkulluk mahai gainean jarri du lurraldetasunari buruzko eztabaida. Konbentzio konstituzionala proposatu du. Autogobernuaren proiektuan sakontzarekin eta estatu eredu berri bat sortzarekin lotu du proposamen hori. Alegia erabakitzeko gaitasuna jorratu nahi du konbentzio horretan, autogobernuan aurrera egiteko eta aldi berean estatuaren plurinazionaltasuna arauetan islatzeko. Bada Espainiako gobernuak proposamen hori zilegitzat hartu du. Me parece una propuesta muy legítima que yo valoro. Espainiako presidentetzako jarduneko ministro Felix Bolañosek begi honez ikusi du lehendakariaren ekimena, desberdinen arteko elkarrulertza albidetuko lukeelako. No es la nuestra, es la propuesta del Lehendakari, no es la nuestra, pero yo desde luego siempre valoro muy en positivo todas las propuestas que se hacen para buscar puntos de equilibrio, puntos de acuerdo entre diferentes dentro del marco constitucional, que es lo que propone el Lehendakari. Aldiz Alderdi Popularretik konstituzioaren barruan egon litekeen proposamena izan da ere erabat baztertu dute. Galiziako eta Andaluziako buruzagi popularrek ere ondo bideratutako proposamena dela diote. Baina iritzi diote ezin duela horrek erkidegoen arteko ezberdintasunik ekarri. Proposta ben encaminada. A ventaja de uns non se pueda convertir na desventaja de otros. Kataluniatik berriz Urkulluk egindako proposamena zarago, amnistia eta autodeterminazioa lehenesten dituztela adierazi dute. Respetamos las propuestas que hace el Lehendakari, pero en todo caso en Cataluña hay una mayoría social y política en favor de la autodeterminación y la amnistía. La línea roja de la autodeterminación, en este caso y la amnistía, pues están ahí. Erreakzioak erreakzio Jaurlaritzako lehendakariak urtebetean egin nahiko luke konbentzio konstituzional hori. Tira ez, konbentzio konstituzionala proposatu du Urkulluk, Euskal Herritik kanpoko edabietan, eta esparru ezberdinetan ikusi dugunez, entzutetzua eginda proposamen hori, ez dakit zuen nola iritsi zaizuen. Begira, anekdota modun, justo niri nola heldu egin zitzaidan, justo, gauza pertsonaren gatik egon naz Madrilen pasadan asten, eta justo nengoen begiratzen, eta zegoen horri egunkariak, eta, klaro, imaginal dezakezu horrengo kontestuan, zenbait getatoko egunkaria justu zeuden, taberna hori, mai gainean. Eta nola irakurri neban, eta nondik, ipintzen ari zen fokua bertan, hainbat egunkarien eta komunikabideen aldetik zen bereziki, nola, Alderdi Popularrak eta Urkulluk egoten ari ziren, eztabaida horretan, sekretu horretan, eta badirudi, zegoela hor bide bat, non, hori, batez ere alderdi, eta nik orduan berriz hartu egin dituen egunkariak, zer gertatu egin da uda honetan, zer jan egin dote, zer edan egin dote onaino heltzeko, eta zerbait
denontzako zela, bueno, bereziki, esan beste, ez da, EAJaren aldetik, bereziki bestearen aldetik, ez da. Imagina ezina zen, hor dago zegoen adostasun edo eztabaida bat, badirudi dagoela bide bat hor irekitzen dela, ez da, edo ez dakigu ziurrenik non geratuko den, baina, klaro, justo ez da, nengoen gaurko egunkariak irakurtzen eta pixka bat birpasatzen ze gertatu egin da, ez da batez ere asteburuan eta pasaden astean beste ikuspuntu batzuetatik, eta hor dagoen ez da, badago zer, buruzagitza ez da jorratzea eta askotan da, baina zer da azkenengo helburua. Buruzagitza lortzea, berdin da, Makiavelo bezala, berdin da zein den modua, baina hor lortzea, ez da, eta badirudi, batez ez da, Alderdi Popularra hori da haien helburua. Eta berezik ikusi egin dodanean, azkenengo adostasuna dela 2 urteetan bakarrik eta soilik hor gobernatzea, eta ni pentsatzen, baina non geratzen da egonkortasuna legeak edo zer egiteko 2 urte ezinezkoak dira. Orduan, zein da benetako helburua, eta jadanik ez da, orain helduta, ez da, daukagun egoera eta eztabaidan, ez da, Urkulluk ipini egin duen eztabaida da, a ber, eske niretzako da, uste dut, ez da, eta hau da, eske Alderdi Popularrak horri, edo zer dagoen edo oinarritzat auskaten, ez da, lehenengo sustraian dagoena, da justiz kontrakoa, ez da, Urkulluk planteatzen duenari. Orduan, uste dut hori ez dela izango bidea, uste dut, baina ez dakit noraino helduko den, ez da, batez ere hori buruzagitza hori lortzea. Ez dakit noraino helduko den benetan zen, eta hor dagoen jokua eta daude independentista, daude faktore asko non egiten ari dana nahaste borraste bat, eta ez dakit gero diskurtso mailan sozietateari nola salduko duten alde bardeteko Urkulluk bera. Nola salduko duen eta nola planteatu egingo duen izan dituen berbak, adostasunak edo hitz egin egiten dutenarik, ez da? Ez daki nola planteatuko den eta zein den bere helburua, eta gero beste aldetik, beste alderdiak baita ere nola planteatuko egingo dauen hau guztia. Orduan, bai, nago pixka bat, igual baita ere, dala, nire lurrarapena, eta igual nago oraindik ere, ez da, lehenengo hori eta pauetan ez dakigura, askotan nondik datorten, ez da, olatuak, baina benetan, zein izango diren azkenengo pausuak, niretzako dira, bai, ez dakit benetan zein izango den markatuko dituzten bideak. Ez dakit igual Urkulluk egiten ari dena da olin bat, hau da, nik nahi dut hau, haber noraino heldu algaren eta zein izan alden adostasuna, baina horrek zer suposatzen zaion, batez ere AJari horrelako adostasun bat heltzea horrezegetik banago, korapilo batean oso, bai, nondik daude sareak heltzen eta nola helduko dioten sare horiek ero ondo josteko. Hori da batez ere nire galdera. Nola josi egingo dituzten, eman dituzten hori pausu horiek, ezta? Eta gero beste plantean du bereziki zer den buruzagitza bat lortzea. Eta nola, modu eraikitzaile batean lortzeko. Eta ikusten ari garena da berdin da nola, baina da lortzea buruzagitza hori. Justu iragarpena edo proposamen hau heltzen dela batetik aipatzen zenuen ez, Espainiako presidentetzarako negoziak eta horien artean, eta bestetik era berean Urkulluren kasuan Jaurlaritza azken legegintzaldiko azken ikasturtean sartzen den honetan ez dakit proposamen horri nola erreparatu diozunzuk? Nik uste dut sartzen gadela aurre kanpainan bete-betean, beratzen dira bete batzuk Euskal Erkidegoko hauteskunderako eta kanpainan sartzen gara, eta uste dute hori EAJak nahi duena batez ere da iniziatiba politikoa berreskuratu. Uste dute azken hilabetetan jasotako kolpen ondorioz segurazki haustalketa bat egiten dute berdutela iniziatiba politikoa hitz egitea, eta nik uste dut ere badela modu bat da ez dik esan duena. Ez dakigu esan ez dugu lertzen, baina gaude hitz egiten horren inguruan. Askotan ez, fokoa jartzean zuan, bada asko ja. Eta guzti dute horretaz ari dela. Kasu honetan, jakinda ez dela serioa, ez dakite urtebeteko mugarekin, hau da, kortoplazismoarekin, olako gai bat sakona lantzea,
abia puntua eskasa da. Hitz egin beharrean Euskal jenartean lehenengo landu proposamen bat, gero lantzeko horretan, lanzatzea edo botatzea globo sonda bat, ez dauka ere logika handirik, epe motzeko edo rekorrido gutxiko proposamena bada. Eta gero gainera uste dute argi geratzen dela, bide horria egin zuten, Kataluniako kasuan, argita garbi izaten dute gu badaukagu bide horri bat, eta dira gure helburuak dira prozesu independentista bat irekitzea, autodeterminazio prozesu bat irekitzea, eta amnistia lortzea, gu dira gure marragorriak, eta kafe para todosen aldekoak daudenak, posik agertu dira, hau da, ez bada zer aldatzen, primeran, porque azkenean, izenekin jokatzea batzutan AJ maestroa dela eta atzean ez dago edukirik. Hori, parametro batzuetan, eta nik gero badagoela beste lerro bat, eta dela investiduraren afera, eta nik da dela bai estik esan duena, ez? Osea, dena balio du, segurazki, bai, segurazki ez, batzuk, nik uste dute hemen ere eskumak egin nahi duela berkokapen bat. Esan nik uste dut azken lau urtetan osatu da bloke aurrerako ja deitzen dena, edo orain arte gobernuan egon den geometria politiko hori, eta hori ja kritika askorekin, baina implantatuta, jendeak ulertzen du zein den aritmetika hori eta badago implantatuta. Eta eskuman, behintzat, eskuman edo beste blokean, egon da, aldagai ezberdinengatik edo boseko egoeragatik, eta baita ere uste dut eskumako beste alderien egoerengatik, EAJ edo Junts modukoak, bloke hori ez dago ondo osatuta edo daude hor, guztiak egon behar dira hor erdian, nola osatzen den, ez da oso kompatiblea, alderdi batzuk egotea hor EAJ edo Junts eta komplikatua da eta daude hor, ezik izan duena. Ez dakit oso ondo josten arau edo gauza berri batzuk, eta uste dute hori dela ere eskumatik etorriko dena. Ez dakit egongo den aukera epe motzean egiteko, uste dute ez dela egongo, uste dute aukera izango dela edo bloke aurrerako hori deitzen dena edo hauteskundeak errepikatzea, baina uste dut bai epe ertainean eskumako blokea, eta nik hor sartzen dute AJ, Junts eta PP, eta bai daudela pentsatzen, eta uste dut ere bai interes asko ere bai, eta ikusten da eskumako medioetan ere bai, askotan egiten dela ere interpelazioa ere, EAJ-ari edo, PP eta, egin da ja, igual berriro errepikatu alda, orduan hor badago ere bai beste tejemaneje bat, eta ikusiko dugula, igual epe motxean ez, baina epe erdira bai. Ez guztu gai hau ez hitz egiteko gaur izan dugu gurekin elkarrizketatu nagusi gisa Eneko Ander Romero politologoa, entzun dezagun berak nola iritzi dion Urkulluren proposamen honi. Jota, kenduta zikerako dudak argi geratu zen ere Sánchezen aldeko bozka emango zuen. Beraz, protagonismo hori galduta berreskuratu du Urkulluk, eta nik uste dut bi gako daudela. Bata da Espainiari begira, eta zer nolako harremana duen PSOE-rekin, eta baita ere, dau beste gako bat EAE-ari begira, bereziki Gipuzkoari begira nun ematen duen azken urteetan EAJ-aren arima subiranista edo independentista hori desagertuta zegoela, ikusi da zer nolako emaitzak esan dituzten azkenengo bi hauteskundeetan Gipuzkoan, eta horrelako diskurtso, igual, burura etorri aldala estatusaren inguruko debatea, inkluso plan ibarretzea, eta barrak, Gipuzkoako klabe horietan ere irakurtza importantea iruditzen zait. Ez dakitez horregako berrik atera da, ez da nola erreparatzen duzuen hori? Ni Carlosekin eta Nekorekin egiten duten planteamendua da, zein izan den mugimendua, ez da? Zen eta hori, lehen aipatzen nahean moduan, badiruri korapillo honetan, ez da, ari hauek nondik datosten eta zein diren helburuak, ez da? Eta orain hori nahasi egin da, Urkullurekin, Alderdi Popularrak zer planteatzen dauen, orduan ez, baina benetan ez da Urkulluren begirada da, urrengo hauteskundei begira nola, zer egin aldezaket, ikusi egin dugu. Azkenengo hauteskundetan gutxienez, ez da, Euskadi mailan izan dituen, ondorioak eta izan dituen oso lasgarriak izan dira. Orduan planteatu behar izan dute eta seguruenik jesarri egin dira, eta nondik joan algara. Zer gertatu egin da, igual, orain
nondik zer egin duten azkenengo urteetan, nahi hori aldatzea urte batean, ez da nahikoa, eta igual presak eta horrelako planteamenduak ipintzea mahai gainean, ez dauka benetakon eta sustreian eta endoki ez da zerbait egiteko eta eragiteko, ez dira gauzak ez dira horrela egiten, eta gero, igual, hainbat gauzetarako, jadanik, igual oso berandu etorri egin dira. Zerbait izan, eta aspektu sozialak guztiz ahaztu egin dituzte, zer den, ez da, independentismoa, zer den estatua, zer den, hori guztiz ahaztu egin dute, haien diskurtzotik, zegoen beste bide batetatik, baina bereziki ez da, EAJ-ari ikusi egin dana da, egon da diskurtzo zentratu egin dela eta haien batez ere jokabideak june egin dira, batez ere sistema kapitalista batera, guztiz, eta zentratu egin dira, hainbat gauza eta ekintzak, eta ekintza soziala guztiz ahaztu egin dute. Bestaldetik, EH Bilduk beste estrategia batera izan du. Adibidez, igual ez da, inbeste zentratu bere, ez da, beti hor egoten, ez da, bere hildo independentista, baina non ikusi egin da, bereziki haien diskurtsoa da, ahalbidetu egingo ditugu gauzak, baina bereziki guk nahi duguna da, aspektu sozialak, feminismoa, ekologismoa, ez dakit, gauzak, ez da, bereziki, ez da, Euskadi mailan, daudela nik usteet, ez da, bestelako zen, eta bada bereziki zer bozkatzen dugun. Eta zer bozkatzen dugun horretan, ikusten ari da, daudela, ez da, bestelako ekarpenak behar ditugunak. Eta hori da EAJ guztik ez ahaztu egin dutenak. Orduan, ikusi behar izan dute, nondik jona aldiren. Eta izan aldiren urrengo pausuak. Ze gertatzen da, hemen, eta Carlosek aipatzen da, beste aldagai asko. Eta EAJ dago hor momentu batean, badago Espainia maila eta Euskadi mailan. Eta nola jokatzen dugu hori. Eta nola eraikitzen dugu diskurtsoa. Orain arte, nik, edo izan ditudan ez da, zen eta azken finean, uda da momentu baten non, igual ez gara, ez gaude, ez da, ez gaude hain konektatuta, eta batez ere zein sentsazio eramatzen ditugu, baina nik eramaten izan dodan sentsazio hori da, azten naz ematen esku batera eta bestera, esku batera eta bestera, eta ber zer gertatzen den, ez da, eta orain planteatu egin du mai gainean zerbait oso potoloa dena, eta ni Carlos aipatu egin duen moduan, uste dut, horretarako bereziki, behar dena da, prozedurak, asko hitz egitea, bestelako adostasunak, eta gero, ni nire ikuspuntutik, ez da, eta da ikuspuntu oso sumea. Eta horretarako beharko izango genituzke bestelako markoak, eta bestelako ikerketak, baina nik uste dut Euskadi momentu honetan, nola jasotzen dituen Espainiako eta batez ere alderdi popularreko diskurtsoa oso urrun dago. Orduan, ez dakit bereziki horrelako adizkedetasunak bereziki oso ondo datorkion EAJ-ari. Orduan, EAJ dago momentu batean oso kritikoa dena. Eta ematen dituen pausuak hor, ez da, zerbait, esan aldu da modun oso ondo pentsatuta egon barko lirateke. Ez ematea esku batera eta bestera, zen eta bestela egiten ari dena da korapilo bat, non ez da oso argi ikusten on dagoen bidea. Baina aipatu izan horrekin batera ere, ez nola agian baden pausu bat PSOE-rekin harremanak estutzekoa, ez, kexatu izan da inoiz EAJ azken hilabeteotan, ez nola, edo Euskal Herria Bilduk erdi lekua kendu dion Madrilen, edo behintzat ez, harreman gutxiago izan duela Madrilen testuinguru horretan PSOE-rekin, ez dakit ez, igual Sánchezek Juntzekin izan dezaken elkarrizketa batean, norabidea zein izan dezaken plantatu du Urkulluk. Bai, nik eneko entzun da, ados egon da, uste dut, eta, zuk bota duzunarekin ere, iruditzen zait, ala ere, EAJ gertzen duela, ez, iraganeko hori alderdi atrapalo todo estrategia bat, hau da, dauka gaitasuna negozatzeko PP-rekin zein PSE-rekin, erdigunean dago, baina ja ez nago ere ez erdigunean. Daukat gaitasuna Espainiari pentsatzeko arrapausu batzuk buru jabetzaren norabidean. Eta enekok esan duena, eta keinu bat abertzalei, keinu bat
Baina diritzen zait estrategia, bueno, niri, eta uste segurazki izango dela eraginkorra, ni ez naiz politologoa, baina niretzako oso zarrunoa da. Hau da, nik izotet gero, maiatzari begira, jendarteak eskatuko duena, eta estik esan duena, etorriko da, politika, realpolitik edo politika de hechos, da jenak esango du osasun gintza, etxe bizitza, pentsioak, feminismoa, eredu polizial, eta ditzen zait, tren hori, gaindituko duela, olako plantamendu bat hori, que igual badauka bere publikoa eta nik hori eskutukatuko, baina uste dut, askoz, badela oso kortoplazista, eta uste dut, beste plantamendua hau da, lotzea burujabetza eskubide sozialekin, nik uste dut dela Euskal Jendarteak exigitzen duena, edo izango dena eztabaida. Eta orduan, ulertzen dut, joku hori, berriro iniziatiba politiko hartzea, ez dut konpartitzen nahaztea alderdi baten iniziatiba, hau da, EAJak izan behar duen iniziatiba Madrilen jaurlaritzarekin, edo lehendakari batek egin behar duenarekin, ez dut konpartitzen, baina, bueno, EAJako lan jokatzen du, behar duenean jartzen du erdian lehendakariaren figura eta listo, baina nik hori ez dut konpartitzen, baina iruditzen zait, dela kortoplazista batez ere, Euskal Jendarteak ere badakilako, nahiko heldua delako eta badakilako, ez dela serioa, dela mugimendu batzuk oso epe motzekoak, eta benetan ez da egongo dela, egoera kritikoa delako, egoera soziala oso kritikoa delako, beste parametro batzuetan direla, zutabe sozialen inguruko eztabaidak, nire ustez. Azken kurtsoan edo sartua baden jaurlaritza eta badiren hainbat eta hainbat lege oraindik itxita ez daudenak, izan hezkuntza legea edo memoria demokratikoaren legea bera eta denbora ez da hainbeste, zenolait esatearren iraia dakigu nola funtzionatzen den hainbat eta hainbat tokitan, astiro sartzen gara berriro ere egunerokotasunera eta jaurlaritzan ez da gutxiago gertatzen. Bai, gauza guztiak bezala, ez da, eta joango da pasatzen denbora, eta hori horrezagetik esan dut, eta Carlosek planteatzen zuena, oso epe motzeko gauzak planteatzen dira, eta alde batetik, ez da, izan dute, Urkullu konkretuki urte gehiago, ez da, esan dut, nahi neban 4 urte izan dutela, gauzak planteatzeko, aldatzeko, nahi zuten adibidez, ez da, buru jabetza planteatzeko. Eta baina egon dira, hainbat gauz eta ez dugu asto behar, buru jabetasunaren artean egon da, adibidez, pandemia bat, eta pandemia horretan, non ipine egin den fokua, nora bideratu egin den, zer gertatu den osasun sisteman, zer gertatu den hezkuntza sistema, zer gertatu egin den hainbat alderetan, non, hori da pixu bat, eta pixu horretan, eta nola jokatu egin duten, eta nora bideratu egin dituzten haien, zegoen, poltza ekonomiko horretan, bereziki da, nik uste dut egiten zaion kritika. Eta kritika horretan batez ere nola jolastu egin duten, ez da? Eko batera eta bestera, eta gainera ez direla, eta hor, eta hemen, uste dut Euskadi mailan asko eskatzen dena da, bai, oso transparenteak izatea. Eta transparentasun horretan asko, eta ikusi, eta askotan hitz egin dugu maila honetan, ez da? Nigo goratzen dut, ez da? Adibidez, Zaldibarreko egoera nola gestionatu egin zen. Zer gertatu egin den osasun sisteman, bai Gipuzkoaldean, betez ere Gipuzkoaldean, ze motatako arrazoak izan dituzten. Gero ja, ongizate sisteman nola bideratu egin dituzten haien errekurtsoak, gauzak ez direla aldatzen orain dela hainbeste urte. Hori da batez ere gertatu egin zaiona, eta gero nola, hilatu egin duten zen, eta nola hastu egin duten haien, ibarretze plana, esaten zueneneko, nola berri zentzuten ari da ibarretze orain dela urteak, eta, ostras, ia gehienok, eta batez ere, igual, garai batzuko garenok, daukagu ibarretze horren dela askoko, iraganeko, egoera bat oraindik oso ez dugula oso argi ikusi ze gertatu egin zen egoera horrekin. Orduan, berriz ekartzea horrelako diskurtsoak, ez dakit orain momentua den, eta ja, lehen aipatu berandu eta epe motzeko ekintzak planteatu aldira, soilik momentu horretan. Gauden momentuan, ez da? Orduan, igual berriz ondo egongo litzateke planteatzea eta autokritika maila hori ez dudana AJari inoiz entzun, eta daukate beti posizionamendu bat, non asko kostatzen zaien, bere buruei begiratzea, eta esatea, bueno, igual hau ez dugu hain ondo egin, eta igual bideratu behar dugu, eta danatik, eta
nik uste dut oso salgai dela diskurtso bat, ondo dago kritikatzea, baina gero da zuek izatea buru jabetza. Eta buru jabetza bat izatea oso zaila da. Eta hori planteatzen dut adibidez baitare EH Bilduren, eta ikusi egin dugunean, buru jabetasun hori izan dutenean, hainbat edo botere bat izan dutenean, ze gertatu egin den. Eta gauza bat da kritikatzea eta beste alderdian egotea eta oposizioan egotea, baina gero egotea. Orduan, bertatik igual izatea, gauzak igual ez ditu gain ondo egin. Igual hau berbiratu egin dugu, hemendik ikasi egin dugu, igual beste hau. Hori uste dut dela, hau da, edo zein prozedura modun, prozedura eraikitzaileagoa, baina tren bat bezala sartzea eta planteatzea dagoen momentuan ez daguna ikusten eta Carlosek epaitu egin duen, eta oso argi dekogu uste dut guztiok, beste hauteskunde, Espainiako beste hauteskundetara joango gara, ez naukat orain bola magiko bat, ez da, ara me pongo baina seguruenik amaituko egingo dugula beste hauteskundetan, eta ikusten ari gara, daudezen mugimenduak ez dira helduko adostan. Da, batez ere, beti bezala teatro bat, eta da, antzerki honen berri zer motatako diskurtsoak zabaldu egingo dira, eta hor baitare dagoea jolasten. Zen eta ikusten dute ez dagoela biderik orain adibidez investidura batera juteko, orduan, da batez ere, antzerki honetan, bakoitzak zen motatako kartak ipinik egingo dituzte mai gainean. Nik uste dut bertatik ikusi egingo dugu zein izango diren mugimenduak. Beste gauza bada alderdi popularra beti nahi duela, alik eta azkarren zerbait lortzea. Oso, epe motzeko oso gauzak lortzea. Baina besteak egingo dutena da, hori, antzerkia, ze motatako kartak, eta are gehiago, Euskadira begiratzen baldin badu, hain hurbil izan bestelako hauteskundeak, ordan, egongo dira pixka bat jolasten, nola bideratu haien diskurtsoak, baina gero ja pentsaten, ez da, modu serio batean, horrelako, ez da, buru jabetza planteatzea, eta, uste dut mingarria baita ere dela, zen, eta hainbat egon dira, ez da, hainbat aldagai eta batez ere hainbat mugimendu sozial non behar dutenak entzutea, haiekin jezartzea, benetan, ez da, ekintzak sortzea eta denon artean zerbait eraikitzea. Eta horrela planteatzea, uste dut baita dela pixka bat, bestei begirata dauka pintzea haien buruan modu oso burukoi batean. Orduan, ez dauka inondik inora ez da empatiarik, ez da mugimendu sozialekin. Letzera nindoanea irail bukaerarako ez zena toki aurre ikusten zenuten zuek, hemendik badirudi hauteskunden errepikapena argi badagoela. Ia da justu, eta hitz egiten gabiltzan guzti honekin, badela agian Urkullurik gitxien interesatu altzaion ez zena toki batez, izan ere kasu horretan bai urrengoak oso gertu egongo liatezke, eta tira ez, datuak eurak Espainiako hauteskundetan ez, Euskal Herriko bozkatzaiek nora jo duten ere hor badago zer. Bai, nik egia esan, ez dakit, ez daukaten argi, ez dit ikusten du oso argi, nik ez dut ikusten nahi argi, baina bai ikusten dute PSOE edo Sánchez behintzat eroso egora honetan. Uste dut, berak ere basekilako egoera kritikoa pasatu duela, hemendik aurrera obera baino ez duela egingo, ez dakit noren kalterako, ez dakit norik enduko, baina, bere figura indartxoa baterako dela, eta agian, kalkulo horietan, egon aldira beste hauteskunde batzuk, hau da, ere PSOE guzti dute honetan hartu aldurako karril, despege karril bat berriro, eta esan alda, interesatu egon alda. Hala ere, nire ustez aukerak baldin badaude gaur egun egiteko gobernu bat egin barko zen, hori da iritzi pertsonala uste dut ere respektuagatik eta horrela, bakarrik balantza pizkat gehiago dekantatzeagatik batzuen alde, eta uste dut izango dela gainera PSOEren alde, zintzoki marko ezin orain esfortzuak negoziatzeko dauden aukerak, osatzeko gobernua. Batez ere, uste dute, etorri garelako beste ziklo batetik ere egon diela 3 aldiz hauteskundeak, Espainia hauteskundeak, eta uste dut batzutan ere
ez duela mesedik egiten politikari holan ibiltzea, eta bueno, baina, nik ez duten argi ikusten, ikusten dute PSOE dagoela usten PP-ri orain, ere erregeak holan aitortu diolako bere landa eta eroso dagoelako, jakin badakilako ez duela lortuko, eta hor eroso dagoelako eta ez dauka arrisku handirik. Baina nik espero dut, bigarren fase batean, negoziazio serioekin osatzea gobernu bat. Irailaren 26 arte badagoela denbora eta guzti honetan agenda politikoa bera osatzen jarraitu beharko dute, ez? Izan Sánchez, Feijóo, egia da oraingo Sánchez ez gabiltzala asko ikusten, ez? Feijóoren gainean badira hor fokuak lasaitasuna aipatzen zenuten hor tarteka eta badirudi ez horri helduta jarraitzen duela. Carlosekin hau, bai ikusi egin dut frantzesi oso eroso. Oso eroso eta tranquil badirudi ez da, zen eta egon da hori udat arte, eta Feijóori ikusi egin zaio urduri, mugimendu hori oso, eta bereziki beraren kontrako ez da, mugimenduak egin dituena, batean hitz egitea ez dakit norekin, beste batean, orduan egin dituen mugimenduak ez ditugu ez da ulertu eta ez dakigu nondik nahi duen joatea. Eta gero bestaldetik Sánchezena da, ikusiko dugu, hitz egingo dugu, eta badirudi lasaitasun puntu hori nahi duela transmititzea. Ia da, eta lehen aipatu egin, denontzako da iraila eta baita ere politikoentzako orduan. Ikusiko dugu orain benetako iraila, ez da, hau da hori, umetxoak bezala, aste hau, ez da, hori lehenengo 2 ordu, gero 4 ordu, horrela egongo gara, ez da, eta ikusiko ditugu batez ere, urrengo astea eta gero, baina egia da oso hurbil dagoela irailaren amaiera. Ipintzen baldin bagara, urrengo astean, soilik geratzen dira, 2 aste, egia esan da, 2 aste. Zerbait lortzeko oso gutxi da, batez ere, eztabaidak sortzeko, benetako eta gero, gauza bat dira, hori, Carlosek pentsatzen zuen, hau da, lortzea investidura bat, hori, egia dagoela hor behidean, baina batez ere da nola lortuko dugu gobernu hori eta nola eraikiko egingo dute eta zer planteatuko dute. Eta hori lortzeko, edo nola ikusten dut, edozein adostasun lortzeko egunak eta orduak behar dira. Eta uste dut 2 astetan hori benetan lortzeko eta are gehiago jaudeitz egiten estatu baten buru zaintza hori nola jabetuko egingo den, nola jardungo egingo duen, eta ez dut ikusten biderik batez ere zerbait benetan sakona lortzeko. Hori da batez ere ikusten dudana. Ez dakit hori bestia benetan ala ez lortu egingo duten. Ni hori igual tamalez ikusten dut, baina uste dut zaila izango dela. Zaila izango dela, bai. Benetan lortu egin dezatela, zen eta Carlosek eta nik beti pentsatzen dut, errespetua behar dugu biztanleriari, zen eta boskatu egin dugu, eta gatez ere gertatzen dena, eta hor da, nik ez dakit zergaitik dagoen hain lasai Sánchezek, zen eta normalean, birritan errepikatzen denean, badago biztanlerian artean, eta hori dago soziologikoki guztiz ikusita, nekea sartzen zaiola eta betez ere horrelako multzoa ez da normalean da eskerreko, ipinidoko dut komatzuen artean, eskerreko ez da bultzada hori eramaten dutenak, eta boto horiek galtzen dira. Eta normalean bigarren deialdi horretan, normalean eskerreko blokeak asko galtzen dira. Zen eta egia da eskumako ez da bloke horiek eta batez ere bozkatzen dioten pertsona horiek normalean beti joaten dira. Eta hori eragitea bigarren deialdi batera, ez da, ostras, beti ikusten dut pizka bat arriskutsua. Orduan ez dakiz zergaitik ikusten duen hain tranquil eta nik benetan pizka bat ez da, haien buruak ez da, atzerantz begira, ni saiatu izango beharko luke
jadanik zerbait adostatzea. Batez ere, errespetuagatik, estaliariaren aldetik, eta gero bere, ez da, ea nola ikusten duen, gero bere gobernaritza eta posibilitatea baldin baduen bigarre deialdi honetan. Eta nik ez dut ikusten hain argi. Eta normalean, soziologikoki ikusten dena, da bigarren deialdean, normalean, pertsona ez dute bozkatzen, hainbeste, eta normalean non galtzen diren boto horik, normalean dira eskerreko blokeetan. Orduan, nik ez nuke hain eroso sentituko, eta batez ere, egingo nukena da, zerbait adostatzea eta benetan diezartzea eta hitz egitea. Nola ere, egia da lehentxago elkartzen ere aipatzen genuen, ez? Nola Espainiar estatuan ez usteko eta berezitasunetarako nahizta pentsatu ez direla egongo ez, beti dago hor tarteren bat. Eta bai, aipatzen zenuenari tiraka ez, eta gai honekin bukatze aldera, bai aipatzea ez, nola sumarra azken eskema guzti hauetatik ez, nola aldeldu egin den, ez? Egia da gaurkoan Yolanda Díaz agian bukatuko zuten gero ikusiko dugu ez, Puigdemontekin bildu dela Bruselan, hala ere ez, protagonista joko guztietan desagertu eginda, eta agian urrengo buelta bat egongo balitz ere eragina nabarituko litzateke. Bai, nik nengoen justo gauza bera pentsatzen, ez dakit, uste dute hor daudela alde batetik printzipioz jaso duen agindua gobernua osatzeko Feijóo bera da, orduan, egia da badela bere lana, ez dutele bai horretan, berriro esango dut, Sánchez edo PSOE dagoela eroso, bai geratzen ari da gerian, Espainiako eskumaren esa edo zakin dola esan, baina porrota gobernu bat osatzeko, eta gainera guzti dut Feijóo dagoela pizkat, ez dakit dola esan dola esan, baina PSOE-eri eskatzen da zure etxaiari, edo kontrako alderdiari eskatzen den bezalez lagatzea 2 urte, gero EAJ-rekin ligatzen edo Juntzekin ere bai ligatzen, bai kanpotik ematen du dagoela apur bat, desesperantza puntu bat, estikazena esan duena, gobernua osatu behar dut edozein modutan. Orduan, hor bai uste dute PSOEk pentsatzen duela desgaztea PP-ri etorriko saiola, baina bai konpartitzen dut kezka, agian eskerra eta eskerra sari naizenean dela PSOEtik eskerrera dauden indarrak igual, ezin direla izan ikusle hutsak, eta egia da, guztiok behar dugu guda pasada, egokitzapena, baina ez ustea bentsat tablero politikoa bakarrik eskumako alderdiei, hau da EAJ, Junts eta PP-ri ematen du haien artean daudela dena mugitzen, eta horrela. Uste dute PSOE dagoela erosoa, haien porrotare izango delako, baina uste dut ere, ez dik esan duena, eskerrak ere badu ardura bat, akordio bat egiten bada, bloke horrelako jorretan, benetan izatea oinarri batzuekin, eta izatea azken momentuko akordio bat ere eduki gabe, programa barik, eta bakarrik luzatzeko beste 4 urte orain arte egon den gobernua. Ezagun egokitzapen horrek zer ematen duen, eta atozen astetan oraindik ere ziur, eta egunetan izango ditugu albiste gehiago, eta orain aipatzen gengo zan nola ikasturte berriak, baina badirudi iazko erronka berdinekin egiten diogula orain honetan ere kurtsuari, izan inflazioak eragindako gastuei aurre egitea, eta bai besteak beste beste arlo bati helduta nola lab sindikatuak esaterako bai aurre ikusten duen, kurtso berri honetan berriro ere izpide izango direla lan gatazkak, mobilizazioak, grebak, eta tira apurtxo bat gai honi heltzeko badugu kameraren beste aldean Oiana Lopetegi, labeko ekintza sindikaleko eta negoziazio kolektiboko idazkaria, ondo etorri gurera? Bai, eskerrik asko. Tira aipatzen genuen nola iraiaren atarian labek aurre ikusten zuen dagoeneko, kurtso hau ere ez dela izango xamurra behintzat behar ginen ikuspuntutik. Oiana, galdera da, ea baldintza berdinekin ekiten diogun ikasturte honi aurrekoarekin alderatuta?
Nik hor, desberdinduko dituzte bi plano, eta bat izango litzateke, egoera orokorra, ez? Egoera orokorra esan behar da, eta goeneko denbora bat badara mara langileriak, ez? Gero eta egoera okerragoan. Iazko prozesu inflazionista horrek, pobreze orokor bat ekarri zuen langilerian arte, soldatak ez zirelako inflazio horren arabera eguneratu, baina aurretik ere, gogoan izan behar dugu, 2008tik ere langileria erosalmena galtzen ari dela, ez? Eta gainera, kapital errenten eta langileriaren soldaten errenten arteko aldea, gero eta ondigoa dela, soldatea arrakalak ere azten ari direla. Azken urtetan beraz, esango dute batetik, egoera orokorra ikusita, iazko erronka berdinekin ekiten diegula ikasturteari, baina koska bat okerra gongo ginakela prozesu horrek aurrera jarraitzen duelako, ez prekarizazio prozesu horrek aurrera jarraitzen duelako. Eta bestetik, beste planoa aipatuko nuke negoziazio kolektiboaren planoa. Iaz, aurreko urtetik gatazka gehienak irekita genituen, itxira zeuden, eta esan behar da, iazko konfliktibitateak eta gatazken areagotze horrek eragin zuela, hainbat gatazka istea, eta aurtengo kursoa gatazka batzu bintzat itxita abiatzea, ez? Egia da, sektore batzutan, batik bat, administrazio publikoaren azpikontrata diren horietan, jarraitzen dugula, gatazkak irikita, aurreko ikasturtetik gatazkak irikita ditugula, baita funtzio publikoan ere. Eta beste hainbat hitzarmen ere irekiko direla, ez? Beraz, datorren ikasturtea aurreikusten dugu gatazkatxoa aurreikusten dugu, bai. Gainera, Laben eta bestelako sindikatuen eskariak, ez, argi geratu izan zaizkigu azken ikasturteetan, ez, hala ere, era berean ohikoa egin zaigu baita ere, ez, patronalaren ezetzak, blokeoak, baita ere, ez, askotan kritikatu izan dituzuen gobernuen eta erakundeen jarrerak, ez, kasu honetan, ikasturte berri honetan, ez, gainera, ez lehenxago hemen hauteskunde ez, aritu gara hitz egiten, testu ingurua, alaxe delarik, aldaketarik espero da jarreretan, edo? Aldaketa, ikusi behar, ez? Aldaketa honak etortzen dira normalean guk eragiten balin baditugu. Bestela, patronala guk oso eros ikusten dugu, erosalmenaren mantentzeari uko egiten, KPI-aren igoera gehiagizkoa dela esaten, ez? Patronala alde batetik oso eroso ikusten dugu, eta gainera administrazio publikoan egun dauden politikariek ere babesten dute, ez? EAJaren kasu oso garbia da, Urkulluk eta Abarrek ematen dioten babesa patronalari. Beraz, jarrera aldaketa ikusten badugu, jarrera aldaketa behartu bat izango da, ez? Eta iaz, jarrera aldaketa hori behartzea eragin zuten gatazken, eta gure helburua izango litzateke aurtengo ikasturtean ere horretan jarraitzea, ez? Gatazkak eragin, baina gatazkak lorpen batzuk lortzeko izateko eragitea. Esan duzunez, aldaketak datoz, ez, eragiten baldin baditugu, eta horrekin lotuta ere ez, galdera, ea Gasteizko legebiltzarrerako hauteskundeak aurki izango direlako horrek eraginik izango duen basaterako Laben jarduera sindikalean. Hauteskundeek ukaezina da, hauteskundeek langileriaren hauteskundeetan boterea batek edo besteak hartu, langileriaren egoera eragiten duela, ezta. Nabarmena da, zerbitzu publikoaren privatizazio prozesu batean gaudela, prekarizazio prozesu batean gaudela, eta instituzio publikoen politiken norabide batean edo bestean zuzendu, langileoi zuzenean eragingo digula, ezta. Guk, aurreko ikasturteaten ere salatu ditugu, politika publikoiek, salatu ditugu batetik, jendarte osoari eragiten dien politika publiko horiek, arrakala horietan sakontzen laguntzen dutelako eta zerbitzu publikoen okertzen ari direla ikusten dugulako. Eta bestetik baita ere salatu dugu, funtzio publikoan, patronal publikoa, kasu honetan, izatuen jarrera, ez? Inposatzailea, ez negoziatzailea, eta ebar. Guk
jarraituko dugu orain arteko ibilbidean, jarraituko dugu langileriaren kontrako politika horiek salatzen, eta horrek hauteskundeetan eragiteko ahalmen bat edo gaitasun bat ematen baldin badigu, horretan jarraituko dugu. Oiana, bukatze aldera ez kurtso hasieraz gabiltzan honetan ere aipatzea nola ikasturte honetan agendak markatuko dituen baita ere greba feministak ez, azaroaren 30erako deitua denak. Nola erreparatzen diozu ez, datorren greba handi honi? Labalaben helburuekin eguneko honean bat egiten duen greba bada. Gainera, azken pandemian zaintza krisiaz izugarriz egin zen, eta zaintza krisia oso agerian geratu zen. Eta ondorengo urtetako egoeraren bilakaera ikusezintasunera eraman du ez, zaintza krisi hau, askotan erosalmena eta beste hainbat gaik beste zentralidade bat hartu duelako, ezta? Guretzat oso garrantzitsua da zaintzaren eztabaida berriz erdigunera ekartzea, eta eguneko egunean bat egiten dugu mugimendu feministak deitu duen greba honekin. Mugimendu feministak greba honi ezartzen dizkion helburuekin ez, zaintza sistema publiko komunitario bat garatzea, zaintzaien lan baldintzak errespetatzea ez, denok izango garelako zainduak eta zaintza lan guztiek denon artean, modu duen batean banatzeko beharra ikusten dugulako ez. Beraz, ez bakarrik greba orokorrarekin bat egin, baizik eta prozesu guztian ez, akordio sozial baten bidean egingo den prozesu oso horretan labek bere ekarpena egingo du eta nola ez greba orokorrean baita ere. Hauek gertutik jarraituko ditugu, Oiana, hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker gurekin tartetxoa hau hartzearen. Mila esker zuei, ondo izan. Arte. Tira ez, ikasturte politikoa zaritu gara lehentxeago, baina sozioekonomia arloan ere ez, askorako emango du kurtsonek, aipatu dugu ez, greba feminista batetik, bestetik tira ez, behar ginok eros ahalmena parekatuta izateko zer nolako problemak baditugun, eta problema hori irten bideak bilatzerako orduan ere nolako oztopoak. Badirudi eztan, entzun dio danean, zenbat arazo edo zenbat egoera utzi egin genituen urrengo ikasturtera arte. Hau da, ez genuen ez da aprobatu bigarren deialdian. Urrengo ikasturtean, nola juten, eta daude lehen aipatzen dituen modun, hainbat ez da hor sarean zeuden hainbat arazo, non adibidez jotak lehen aipatzen dituen arazorik ez dituela, gauza asko oso strukturalak dira, eta dira historikoak, eta ezin dira konpondu, baina bai kudeatu, eta gutxienez, mahai gainean ipini, eta gutxienez bestelako baliabideak emon. Ez da, epantzen zituen moduan, alde batetik dakau krisi oso garrantzitsu bat zainketa munduan, non ikusten ari dena pandemia eta gero bai mai gainean ikusi, eta ikuste eraztu egin zen garrantzitsua den zainketa lana. Eta zainketa lana horretan zein den benetan eta guen egoera oso feminizatua dela alde batetik eta bestaldetik zein txarto dagoen baloratuta bai sozialki eta ekonomikoki. Eta hori gertatu egin zen pandemia eta gero eta hor utzi egin genuen. Ipadirudi beste gauza batzuetara sartu egin ginen baina hor dago, eta erronka oraindik ere daukagu. Gero ez da, ipantzen zuen modun, hezkuntza egoera daukagu egoera bat, nondik, nola? Nik, adibidez, uda honetan, ez da, irakasle askorekin hitz egin dut, eta ni formatzailea nintzen, eta batez ere, ez da, justo uda amaitu baino lehenago, nik eraman izan nun, ez da, hausnarketa, ostras, daukagun anistasuna eta daukagun egoera, hezkuntzak ez deko baliabide nahikorik hau jarduteko. Eta porrota, bai kalitatearen aldetik, eskutzaren aldetik, baita ere aniztasuna aldetik. Gero, badaude, hor, ez da, eskazten baldin bagara, ez gara maite, baina bereziki, ez da, niri bai gustatuko litzaidake, ez da, beti azpimarratzea alde batetik. Bai zainketa, ez da krisiaren zainketa,
non ongizate sistema hau ez dugu egonkortu, ez dugu benetan, edo ez gara ipin, ez da berbetan, nola bideratu bestelako baliabideak, errekurtsoak, zer behar den, nola bueltan emon, feminizazio horretara, nola sozialki, ekonomikoki beste modu batean baloratzea, eta gero bestaldetik hezkuntzarena, baina erosmen almena baita ere planteatzen zuen moduan arrakala gero eta areagotu egin da. Eta ikusiko egingo dugu behin uda amaitzen denean, eta normalean beherakarak normalean etortzen dira beti ere opor horiek ematen diren epe horietan. Eta garestitu egin dira hainbat oinarrizko produktuak, baita ere gure eguneroko produktuak, eta gero gure soldatak oraindik ere ikusten ari gara, ez dute igoera horiek ikusi. Orduan, arrakalak joango areagotzen, eta gero txertatzen baldin baditugu, arista hori desberdinak, alde batetik feminizazioaren zainketa, gero bestaldetik nola dago, dauzkagu erronka asko, horrezegaitik lehen aipatu egin dodanean, oso ondo dago ikustea nola ikusten ze mugimenduak dauden politika mailan, baina gero benetan zer egiten ditugu dauzkagun erronkekin. Ez hainbeste ipintzea fokua, norkitze egin dauen zen, eta horrek egiten duena da kea, eta benetan gero sustraian geratzen diren erronkak ez dira lantzen. Eitz egiten dugu, norekin egon den, zer mugimendu, norekin... Baina, gero zer egiten dugu hori guztiarekin, nola bideratu egingo ditugu dauzkagun erronkak, zer egingo, eta horrek eragiten du korapilo baino gehiago, ez da burbuja horretan sartzea, eta da politikan ez sinestea. Zerbait izan, eta egiten duguna da, gehiago hitz egitea superficialtasunaren ikuspegitik, ez barneko ikuspegitik, hau da, nola landu behar ditugun erronkak eta daude zen arazoak. Pribatutasunarekin, horrek gora egiten duen artean, prekarietateak ere ez, gora egiten du neurri berean, eta gero ia zakorratzen naiz ez nola patronalak, eta Urkullu ere kexatzen zen zenbat greba zeuden, eta desproportzionalizatua ere bazela, halako kantitateak, hala ere, arazoek bere hortan jarraitzen dute. Eta gainera, grebak eta konfliktoak beharrezkoa dira garrora egiteko. Transformazioa lortzeko behar da konfliktoa gotea kalean. Eta askotan esaten dutenean, dauden lan baldintzak Euskal Herrian alderta beste herrialde batzuekin ez dira intxarrak, segurazki da hemen dagoelako sindikalismo bat antolatuta eta dagoelako konflikto laborala. Eta uste konfliktoa beharrezkoa dela, eta ari gara ikusten antolatuta dauden eremuetan konflikto hori emango dela. Hitzarmen kolektiboetan, sindikatuen aldetik, mugimendu feministak antolatu du greba bat, zaintza krisaren inguruan, pentsionistek ere egin zuten. Eta uste dut hori beharrezkoa dela, baina ere uste dut badagoela krisi bat direla oso sakona eta direla oso orokortuta eta ekarriko duna prekarizazio maila oso altua. Eta batez ere ikusezinak diren sektoreetan. Eta hitz egiten dugunean inflazioen inguruan, prezioen igoren inguruan, horrek badu kalte bat orokortua, segurazki antolata baldin bazaude eta lortzen baduzu zure hitzarmena hobetzea eta bentsat IPC aplikatzea, hobetu utziko diozu, baina zaudenean lan beltzean egiten edo pentsio minimoarekin edo beste goeran, oso zailo izango da horri alde egiteko. Horregatik uste dut ere, erronka izango dela potentea eta badera momentua ez bakarrik konfliktoa erresistentzia parametroetan eramateko kalera, baizik eta ere bai proposamenekin eta alternatiba politiko batekin. Batez ere, nire ustez, aldaketa behar delako, eta normala da Urkullu eta patronanak, egotea hor bere gotorrekuan, esan hemen daude greba gehiegi eta ez, eta normala da jendeak esatea hemen dago aberastasuna eta nahi duguna aberastasuna banatzea eta hobeto bizitza guztiok. Baina hori egin behar da konfliktorekin eta proposamen konkretuekin, eta hor badago erronka bat, agian estik izaten zuena, agenda sozial bat artikulatzeko, ematen du leku askotatik
guztio gadela erantzuten bakoitza bere lekutik, igual behar dugu erronka edo hito batzuk edo horrela, edo mugarri batzuk, baina handustu behar dela ere bai proposamen batzuk ereduaren inguruan eta hainbat eremuetan, eta bata ekonomikoa izan behar da, zalantzarik gabe. Bai, ez behintzat transbertzaldasun hortaz eta proposamenetaz zabiltzala egia da justu, ez? Badatorren, greba feministak horretatik baduela asko. Bai, eta bueno, zen espero egin mugimendu feministak zainketaren ez da muga zentratu egin dau bere diskurtsoan azkenengo bai azaroako 25, baita ere martxoak 8, beti ez da ipin egin du ordigunean eta diskurtzaren erdigunean zergaitik zen, eta da zerbait, eta guztiz zeharkatzen digun, ez da egoera bat. Edonork dekogu norbait zaintzeko, edonork. Bai, goitik edo azpitik, eta danak behar dugu zaintzea. Gure gorputza eta gure sentima behar dugun zerbait, eta gainera zainketa esparru asko sartzen ditu. Sartzen ditu esparru soziala, sartzen du esparru fisiko eta sartzen du esparru psikologikoa. Eta zainketa baita ere, zainketa psikologikoa eta emozionala guzti dagoen zerbait astuta deko. Eta beti noren zerbaldetan geratzen da, emakumeon zerbaldetan. Eta gainera, lehen aipatzen dudan alde batetik sozialki nola baloratzen da, zaintzaileak nola baloratzen dira modu sozial batean, eta baita ere ekonomikoki. Eta hori da krisi oso handi bat. Eta ikusten ari garen, eta ikusten badigo, eta sartzen baldin badut ikuspegi soziala, ikusten badigo, gure urrengo benadaldiak nola geratuko egingo den, ikusiko da, egongo da benadaldi pertsona batez ere 70ko hamarkadeko pertsona horiek heldu egingo dira. Eta nortzuk zaindu egingo dute pertsona horiek. Nola egingo dugu zainketaren sistema? Nola jardun egingo dugu? Nola egingo ditugu rekurtsoak, baliabideak? Hori guztia non geratu egingo da, eta etorriko da epe hori. Non egongo da benadaldi bat pertsona asko beharko egingo dituztenak zainketa aldi berean, ez gara hainbeste, gazteak zainketa hori jarduteko, eta aldi berean, igual bestelako zainketak beharko egingo dituzte txikitsuek, eta sare hori guztia noren sorbaldetan egongo da. Eta aregaiago zertatzen baldin badut ikuspegi arrazista, noren sorbaldetan geratzen ari da momentu honetan. Eta ze motatako egoeretan bizitzen duten emakume hauek bereziki eta portzentaiki oso altua dena latinoamerikarrak direnak. Eta zein egoeretan, eta hor dagoen korapil hain handi hori guzti zahaztua da. Eta ezinbestekoa da txertatzea eta ikuspegi elkargurutze ikuspegitik begiratzea egoera. Ez da bakarrik emakumei buruz hitz egiten ari garena, baizik eta orain momentu honetan mendebaldeko esklabutza bat sortatzen ari garena. Hau da, non ipintzen dugu zainketa emakume latinarramekarren sorbaldetan. Eta hori guztia estatuari ez egin porta. Eta hori da egia. Orduan, hori baita ere ez da, nondik jungo den seguren mugimenduaren feminista, ez da, soilik ez da, zertatzea zainketa zer den zainketa, ikuspegi oso globaletik sartuta, baizik eta konkretuki ikuspegi elkargurutze ikuspegitik zertatzea, eta baita ere mendebaldeko emakumeek nori erabiltzen ari garen, eta mendebaldeko gizonek nori erabiltzen ari den zainketa hori jarduteko. Esaten diaten ez honekin hemen utzi behar du gaurko solasaldia, eskerrik asko Esti eta Carlos, horrekin izatearren, aipatu moduan, izango dugu tartea aurreago guzti hauetan sakontzeko, eta horixe orain jarrean eguneko albistekin bueltatuko gara. Kaixo, gu piztia gea! Eta gure kanta sarrenan! Bideo barrizena! Beltza! Ikusi Amaika Telebistan!